Ai, estarria pizka bat kaskata daukat eta refreskatu beharra daukat. A ver, zeran de andana. Comenzando la misión, a ver, bitartean tutxo bat potako dugu. Zuzenean... badakit esan nuela... A ber, itxuen ega kargatzen duen. Ikusten duen kargatzen duela, eta abar... Bai, badirudi baietz. Ai... Estarria pizka bat... Joda, kojonantean da, nola entzuten den nire... Edaten dudana eta lana, bueno, en fin... Badakit esan nuela Heroes of Storm egingo nuela, baina gaur joan ez gamera eta joan nahi zerrazoratza Total War bia ezegoela, eta azkenean entlepetxoi espaldak sartu digate God of War 3 eta ez teguneko zuzena zela eta egin nuela Lasto Txapel jaunarekin, ba Warhammerreko gogoekin geratu naiz, da hostia. Eta pasan egunetan hasi nintzen kanpainatxo bat oso zaian, ez dut zer jolazturik txanda edo. Eta hasiko gara gaur beste bat zuzenean, bueno, zuzenean eta gero nire kontura jolasteko baita ere, oso zaian, bale? Ikusten duzun bezala irudoiagatik imperio hartuko dut, ziurlena, osea, bretoiak ez ditut frogatu, baina esan didaten ez, bueno, bretoiak berez ez dute... Bere infanteria ez da munduko berena. Karl Franz gainera asko gustatzen zaite, Imperio asko gustatzen zaite, eta hombre lagartak era horregatik ditut Torwarbiko gogo asko. Baina, bueno, jokora pasako naiz. Oran ja zuek hor ikusi dezakezue jokoa. Kampañas, nueva campaña. Bueno, ikusten duzuen ojo por ojo, eta bueno, haukasatzuk ez ditut erosita, baina, bueno. Imperioa... Muy difícil, te dago legendario que ya es, en fin. Baina, bueno, Karl Franz jauna dekogu, hemen. Egunen batetan bere cosplay egingo dut. Egunen batetan Sigmako maioarekin. Buah, peito y el Karl Franz, que bajo, que cara de tal. Algo está que está en orden. Pero... Porka los sombríos. Dirudi mago bat dala. Mago antzeko bat. Esto oso gustoko tipo. Tiene cara de pocos amigos. Tidicium Calls. Buah. Te parece de oro, tío. Es Karl Franz. Karl Franz, historiko gainera, imperioaren nagusia. Eta txeko dizu eta usuek ikusteko. Vaya. Apresuramos para llegar a su capital ancestral. Pues el demente de Ragni Carraraña lidera un ataque contra las murallas de Altdorf.
señor es Karl Franz, el verdadero señor del Galmaras. Pero esta su lucha por asegurar su autoridad imperial fortalecerá a la nación o la conducirá a la ruina. Bueno, ba hor dago bideo introduktorioaren karga pantalla luzea eta astuna. Jolasten duzuen lehenengo aldia, pizkat mekanikak erakuste bete gara egiten duzu burruko hori Aldorfeko setioaren burruka. Dik ez dakit, eta pizkat tota dela burruka hori ez mekanikak erakusteagatik, baizik eta bidean ikusten den armada kojonantea dalako eta gero dizuten armada barre egite igual dala, osea, ikusten da bideoan doala mortero, 4 magos, y la de Dios, eta gero usten dizute 4 tropitas de nadie, y te quedas como, pero ¿qué es esto, tío? En fin, bueno, orain kargatzen duenan, hasiko gara partida hasten zara Aldorfekin, Karl Franz eta unitate gutxi batzuekin, eta hasten zara guda zibilantxeko batekin. Eta bueno, a ver, kargatzen duen Total War biaren, Warhammer biaren gogo asko ditut ikusteko bereziki maparen movida hori, porque bi munduen mapa bateratzea izango da ojito. Eta bueno, gizakia gara, nahiko, uste duzuna baino, nahiko flojoagoak. Naiz eta ne uste nuenaren, hasieran atera baino lehen, uste nuenaren baino gogorragoak dira. Nik uste nuen imperioarekin magia asko bereko beharko nituela jolesten duen bitartan, eta benetan gutxi. Baina, bueno, kargatzen duen, hau da, bueno, karga pantalla badak izuen nolakoa dire joko hauetan, beti dira oso astuntxoak. Nola baiten ulertu daiteke, baina, bueno. Horrelako mapa bat kargatu behar nuen, eta ia gainera oso astuna eta sakona da. Orduan, imaginatu, iak kontrolatu behar ditu pilo bat gauza. Orduan normala da eta txakargetan. Horrela dira, gehiegi, kutsiegi, bueno, igual baita ere nik ordenador gehiago izango banu karga txikeagoak izango liratezke, baina, bueno, dagoena da. Momentuz dagoena da. Ez da, hombre, lan gehiago izatea gustatu guretzaiak, baina, hola, gaude lagunok. A ver, kargatzen duen hau, la emisión se ha reanudado, nik ez dut hemen ezer nabaritu. Egin. Baina, bueno. Aldorf da gure kapitala. Guztiok dakigula hori. Hemos erradicado la amenaza fiel. La lucha para reafirmar tu poder acaba. Que sí, pesado. Sin disute. Vale, listo, hori nahi nuena. Vale, igual... Kargatu behar du. Igual pizkat jaitzuko diot... Opciones... gráficos... Pizkat jaitzuko diot, porque ikusten dudanez... Test de efectos visuales... Nuko diot, hau nik bakarrik jolastu danean asko zero beto dakit, pero... Nisotropikoa behar jaitzuko diot, porque nisotropikoa nahiko potentea da.
Calidad de las texturas ultra. Na, pixkat jaitxuko diogu. Holan pizka bat no eritzen da. Arandare YouTube azken alde honetan asmatu egiten ditu arazo asko. Egia da nire YouTube pizka bat plof jauze egin dela hor bat batean zuzenean editari aldi berean. Nik bestela jolasten dut ikusi duzuenarekin, espetxa. Nik olokorrean ikusi duzuenarekin jolasten dut eta primera jolasten dut. Claro. Zuzeneko egite aldi berean ordenagoiek kaina nahiko txo emotea da. Igual brillo gabe jitza dizket bizkatxo bat. Alanda ere orokorrean guzti altuan ondo doa, Zazpi berrogetamar bat izateko nahiko ondo doa. Eta burrukak eta bar zero arazo, karga pizka bat hartzen du, baina zero arazo. A ver, karga ya, vale, listo. Asko zero beto, joder. Asko zero beto. Txiki, bueno, mendeko gu Franz. Hau ematen diguten nahazteko. Alabarderoak itxerakoak dira. Benetan. Eta hauek eta gero demigrifoak be, nahiko onak dira. Azten gara hemen dago matxina txikitxo bat, Elgarz eta hemen. Akatu behar ditugunak. Pazientzia. Egingo duguna, azteko da, hau hobetu, ja atratzeko ballesteroak eta lantzeo eskudatuak, eta gero herreria behar dugu egiteko alabarderoak, bale? Orduan, egin behar duguna da, Aldorf urrengo nivelera igo, alabarderoak egin ahal izateko. Alabarderoak dira bikainekoak, Hartuko digu gehiago. Barko ditugu, iru bederatxireun, biderbi 6, zazpi bat txanda barko ditugu. Eta bitartean konpondu barko gara dugunarekin. Orduan, henengo duguna da momentu zau beste arazoa dekogu dela ego ipar bueno, eskerretara ez dakit ezatuki orientazioaren movida hori pizkate torpea daukat eta berdin YouTube esaten duena porque ikusten dudanez ondo doa bai, primeran doa OBS-ek ez dit ematen arazorik, beraz dena ondo doa. Eta movida da, hemen ere daudela orko batzuk, hemendik sartuta. Eta gero Merinburgo gurekin be, hobetzen dagoela, baina, en fin, Merinburgo da. Vale? Orduan, Aldorfen defentsa nahiko ona dekogu, esan daiteke nahiko ona dala gainera, Caballeros del Imperio dira, bueno, en fin, super bikainak. Orduan, lasaitasunez igual momentu behar dezakagu armadatxo pizko bat erreklutatu, batzuk gehiago erreklutatu eta Einhard bere ganatzera. Bale? Ona gatoz, hemen dizartuko gara eta Einhard da zuzenean. Tatuko litxedeke bestero batzuk gehiago izatea, baina, bueno, beste hiru, horren txertan ezin dugu asko zera gehiago egin, baizik eta horrelako spam bat, azken finean, eta zenbakiei esker irabazi. Ez egiten duten hemen tipo hauek. Vale, ona datoz. Badakit, utzi. Eta hauek sakatzen daude, bost. Oste, inber dugula, buelta emon, egia da. Venga. Burruka hau ikusten duzunez nahiko ere basoeta dekogu, beraz ez dugu egingo. Eta ora akatzen dugu. Eta, ez ditugu esan baja asko, hori ona. 11 baja.
Geratuko gara beraiekin. Make haste, men. Vale, Franz bigarren nivelera igo da. Summon the Elector Counts. Ingo dugu difícil de dar momentuz. Eta egongo litzateke ermetatzea, baina txanda honetan ezin dugu. Beraz, erreklutatuko ditugu hauetako 3 txanda honetan. Eta emango diogo estandarten ematen digula liderazgo gehiago. Holan pizkat azteko. Hemen orain txartan hasieran pizka bat zenbakien abantailan ikusi behar dugu. Hauek bi batuko dira edo ez? Ez. Eta utzi digo, Grunburgo utzi digo inor gabe. Bale, Grunburgo beren ganatuko dugu. Grunburgon dagoen defentsa betan kaka ez urrengokoa. Venga, automatikoki, zuek behitu deserdakon defentsas Grunburgo. Benetan dela nahiko txar. Vale, okupatuko dugu. Vale, Franz igo du nivelaz. Behitu, eta orain figatzen naizena gauza batetaz. Cállate, pesau, que eres un pesau. Orain figatu naizena gauza batetaz, brengatzen dudanean urralde bat, hemengo muga kentzen dit, eta esartzen dut, behitu hori polita da, visualki oso polita da. Vale, emango dugu momentos veterano, ematen digula bizitza gehiago. Zakit hemen armaren bat edo dekogun, espada relikta, nada, vale. Talisman ezebez, papapan, eta horre ezebez, vale. Beto, primeran, porque hauek igo dute nivel bat, nivel batekin gehiagorekin hasten dira. Denak, orain denak, beto, primeran. Hori be ondo torriko zaigu. Vale, emango diogu ballestero batzuk izateko, gehiago. Zen eta alkabuzero primeran daude, baina alkabuzeroen arazoa da zuzenen tiro egiten dutela, ballesteroak angularekin tiro egin dezakete. Ordun, orain Grunburgo dekogula, eta harinago hasiko garera hasten, Grunburgoko gaztelua igotzea, bale, oso ondo datorkigu, Kristun duzen ez irugarren nivelan alabardero batzuk ditugu, eta horreztaz aparte dingo dugunak dira defentsak tropa gehiago izateko, porque Adolf nahiko ondo defendatuta dago, baina Grunburgo defentsaso zakarra edo tristea dauka edo esan dezakegu. Ordun, retiratu dira, ikusten dudanez, eta joango dira sorazki Genmergarrera defendatzera. Orain ideia da Genmergar berganatzea. Egitea, holan, edo holan. Ordun, orain ideia da Genmergar berganatzea, hemen izango duela resistentzia nahiko txo, porque bestela gero hemen hasiko dira horkoak gora bera, eta fastiatuko digute asko. Horretarako, Grunburgon defentsa egokia izatea gomendagarria da. Hauek kanporatuko ditugu, porque hauek dira kakatxo celebrea. Ditugu logo esteo, gustatuko litzakake zaldi baten bat gehiago sartzen, baina oraindik ezin dugu zaldiak sartu, eta labardero lau, eta espatore bi lau, posei zazpi. Bale, bat eta bat, adibidez. Eta horrekin Franzen armada bukatuta. Eta zer gara pentsatzen baita ere beste armada batetan. Porque ondo etorriko zaigu hemen defentsan usteko. Eta gero, Genmergarren resistentzia aurkituko dugu, Eta nahiko celebrea gainera. Aldor, población feliz, ondo. Hemen armada bat
Bueno, Aldorf nahiko defentsa hona dekogu, gainareko baita ere morteroak eta dana, beraz, primeran Franz iparraldera, iparraldera Hemmelgardeko bidean, baina Hemmelgard defentsa gutxirekin utzi du. Eta hemen, hemen ez ezin dugulako. Epa, hau ez, hau. Ezin dugu. Zergatik ezin dugu reglutatu jauntxorik lehen usten bazigun. Estación legendarios, tras haber construido el conclave. Baina... lehen utzi gaitu... Ok. Hau, hemen garrantzi... Vale, momentuz Karl Franz bakarrik dekogu, así que zebez. Eta Grunburgon orduan ezin dugu ezer gehiago egin, momentuz. Hau, nire lanetan mango digu bilanzero, bi espatero eta bi baiestero. Eta diru sartu pizkatxo bat gehiago. Ez egiten duen, porque imaginatzen du zehatuko dela nire hemendik armadu sartzen edo. Orduan, klaro, Franz aurrera nahi dut, baina defentsa gehiago utzi nahi dut hor, bada espada. Alianza defensiva. Vale. Primera, nolan igual gero elortzen dugu ekonomia pizko bat hobetzea. Paktu ekonomikoekin, claro. Horkoiek esaten dueneo. Horkoiek dira... población infeliz, Grunburgo. Me la trae... Bueno, no me la trae, pero... Beitoran. Pasando derrotamos el mantenimiento, hostia. Nahiko txarto gode, alde horretatik. Hemen ikutsiko dugu Franzeri. Hemen edo, zuzenean noa. Ziura aski armada bona gora mugituko du edo eta eraskoko nau. Edo bata edo bestea. Gara, Hemmelgard bere hiriburua da eta ez dut uste galdu nahiko dutenik. Haiek. Ipotxakortik. Vale, ez dute zer egin, Ahí va la hostia. Pues nada, Hemmelgard guretzat. Eta ikusten duzunez. Jazten dira miliziekin, Ojito. Ojito. Eta nik be, estarri hori jasi naiz, pizkoat ja, estarri gabe geratzen. Eta gainera seriotan. Zakin nik azken aldi honetan, afoniko eratuko naiz edo. Vale. Hemen, hau egingo dugu. Hau ematen digu crecimiento. Eta hemen gaztelo hobetuko dugu, porque hau be, ez dauka defentsa asko. Hau baino, a ver, ojo. Hemmelgard. Ez, Grunburgoko horrein txertan hobetu dugu, vale, ondo. Ondo, eta Hemmelgardekoa bizkat putle dabil, baina bueno. Orain, Franzeri emango dioguna, pizkat karga bonifikazio bat. Edo, ez. Ez. Caballo de guerra. Emango diogo, bizitza gehiago izatea. Porko lan gehiago, burrukat eta bar gehiago aguanta dezake, eta Franz da, osea, heroi. Asko gustatzen zait, Total War honetan heroiak nabaritzen direra. Asko gainera, asko. Eta hori oso gustoko daukat. Beste Total Warretan nik gutxenez, fiskat beldur neukan, generala burrukara bidaltzea, porque paperezkoak ematen zuten batzutan. Osea, benetan, batzutan paperezkoak ematen zuten. Baita ere egin behar dugu zeo zer, beitu, hemen hau adibidez ez dauka zentzua askorik Aldorfen dekogulako. Agaro. Hau kentzea dirutxo bat da. Hombre, kendu dezakegu eta gero oso zer eraiki. Hori begia da, baina montu son mantenduko dugu.
Eta Franz zertzen da ona txanda batetan, eta momentuz ez dokatenez laguntza utzi aldezaket hor zetiatzen. Ostia, baina ere basteko diku, automatiko. Eta listo, victoria decisiva. Momentuz ez dugu ezer jolastu, burka bat bera bez, irabazteko nahiko ondo izan ditugulako, besterik gabe. Eta okupar. Honekin, edikto bat lortzen dugu. Espada de sigilo de oro. Ataque cuerpo a cuerpo 3 y defensa cuerpo a cuerpo 3. Eta secesionista que no ditugu erditik. Orain arte, simplena atxo bainozko zerio beto lortu dute egitea. Franz irabazi du saltzea zaldi batetan. Eta armadura espada relicta. Fuerza del arma plus 4%. La espada reliquia fue descubierta en un antiguo túmulo cerca de las marismas de... Fuerza del arma plus 4%. Eta horrek zer esan nahi du, bera aldatuko diot. Hora itxerta zen bat dauka cuerpo a cuerpo 75. Serio, eta sortzi, bale, osea. Atxandea bat behar du jartzeko. Osa, honekin... igual nahi aguta, buskat defentsa gero ematen diola. Eta bestea, itxoin, eso zer gideko jartzeko, ez, bale. Eta besteari jarriko diogu. Besteak hilabilidezan, principios. Adibidez, hola, pizka bat. Eta orain, ideia da, edo gure helburua pizka bat da, orain lortu dugula antzinako lurraldak edo komertzio pizka bat saiatzea egiten. Acuerdo comercial. Venga. Stirland. Komertzioa, paktuak lortzea eta horrelakoak. Ha rechazado, vale, pues nada. Norekin gehiago erabiltzen eramaten gara ondo, momentu sinorekin. Bueno, saiatuko gara gutxien espaktuak eta horrelakoak egiten. Guztun duan ez 0. Ezta? Que va. Vale, eta Middelheim, hemen ondoan. Urrengo urratsa, ekonomia gogortzeko izango litzateke hauek bereganatzea, vale? Marinburgo konkistatzea, baina Marinburgo ekonomia oso potente dauka eta beraz armada oso indartsua dauka. Vale, ikusten duzuen ez? Bueno, hemen defentzen dezoka asko, baina armada bitxea dauka hor. Baina, klaro, iramaten digun diru sarrera oso interesgarria da. Bestalde batetik, hau berenetu beharko nuke, baina bestalde batetik ediktoa egin behar dugu oraintxe bertan, eta hemen dauden orkoak akatu beharko genituzke, bale? Arazo nahiko ona dira, eta ediktoa jarriko dugu hau, para subir el orden público 4, momentuz barrezkoa da bai edo bai, porque orden publikoa nahiko kaskata dekogu, eta eutsi beharko dugu guzti hori egiten bukatze ikusteko zen zelako ekonomiarekin bukatzen dugun. Vale. Ocupa toma raso saqueados 60 lortu dugu, recompensa, eta zer eman digute objeto, tomar 6, vale. Bueno, eskala bez, ena lo loko egingo, baizik eta joango gara gazteluak eta bar igotzen.
dirua lortzeko, eta bar, orokorrean plus bi dago, porque gaztelu be dirua ematen digute, eta horretaz hau be apurtuko dugu, orain dirua dekogula beste diru sarrera ematen digun sosere egiteko, eta lortu behar dugu hemen pizka bat hau igotzea. Baina, bueno, momentu zor, dirua ez dugu gastatuko, mantenduko dugu. Gero arrasak badiko edo dena delakoa movituko dugu zera, Karl Franz eta listo. Eta beste inolako arazo larririk. Vale, eta estandarten egin dugu, primeran. Hau primeran da, porque azten dira infanteria guztiak, satlopa guztiak azten dira bi esperientzarekin, eta hori da, benetan, bikaina. Vale, orain, hemen, alde batetik. Egingo dugu, hau, janaria izateko, oza, dirua izateko, beto esan da. Eta ez alde batetik, dago, orban, igual Grunburgo noeto. Ez. So, hemen. Eta ez alde batetik egingo dugu ez dakit hau, edo hau defentsak egingo ditugu, porque momentu zoraintxe bertan ez dakogu hemen defentsa asko. Bito, Grunburgon egin dugu defentsak eta ja onditu dira, askoz, oza, lau ballestero, bi pikero, lau espatari, eta, bueno, kabia komprometir esau, que es una bazofia, baina, bueno, eso zertarako beti balio dute. Pitxanda eta hemen egin izango dugu gero behar bada zera, esango dut tabernarena ondo etorreko segula, baita ere Bizkat Morale gotzen ez eta orokorrean igotzen dagoen deko menos perrotamaseen eta haunditzen dago orokorrean ikuste dut toki guztietan, baina ondo datorkigu gehiago izatea. Vale, gainera askuntza oso bikaina dekogu, oso ona, gainera, ondago eta 10 txanda bakoitzeko ez dago ere txarto. Lehenko gotxan letuko ditugu bi eta hau ezin izango dugu dira ez dugulako, baina bueno. Hemen digutxea lortuko dugu diru zerrera hobeagoak. Orain txartan pizkat ekonomia betu beharko dugu Merinburgoren kontra egiteko. Eta hemen Merinburgo bere ganatuta bigarren armada bat ja kapaz izango gara egiteko ja biden jene azteko bere ganatzen. Vale? Beraz, lasaitasunez. Uste dut edo pizkal lajarekin ikusten duzu, ez dakit ez nago ziur. Teorian ondo ikusi beharko zenukete. Bale, niri gelditu zait, bale, ez dute ezer esan. Zergatik niri gelditu zait, bale, bueno, berdin dago. Arazoren bat edo baldin eta badeko zuen, mesedez, bota komentarioetan eta zatuko naiz konpontzen, aldudan neurrian, noski. Orduan, orain, txandapasa berriz ere. Txandapasa berriz ere, ondo etorriko zaigula. Holan beste gaztelu hori egiten dugu, eta nik estarria usten dut bidetik. Ja, nire estarria zinaiz nabarritzen, bitur datoz torkoak. Peskate perraldela doaz. Zaiatu algara orkoiek akatzen. Bitur dan publiko plus 6, pues igual ez du egiten. Ez ka ondo datorkigu mila bostu, baina, klar, hemen orduan ezin dugu ezer egin. Tabernako igual ez dugu egiten, Hau betuko dugu, porque primeran datorkigu betxea, diru gehiago. Eta igual, orko bila joango gara. Hora, Karl Franz pizkat espentzia gehiago, ez gara heltzen. Edo bai.
Ez gara heltzen gutxi batik, Ez dakit txumeran izango da justu burrukan saltzeko edo ez. Baina, bueno. Hauek koitadu batzuk dira, aguantatzen dute kabroiak? Na, ez ebez. Txanda pas, beste txandatxo bat pasatuko dugu. Entelen gerra kon Ostermark. Non dago hiek? Miden jein guztia... Bueno, un aliado. Ez dakit interesatzen zaidan egia esan da. Ezken finan komertzia ez dugu asko irabazten. Nah, dekneni romper alianza, fuera. Tempelhof, zer nahi dute hauek? Han puesto fin de su padre una agresión, pues ok. Ez dakit zergatik. Hau printzipioz ondo doa dana. Ez dute inorako frin bat bera bezgaldu, orduan hau printzipioz. Zundan horretzen da zergatik ematen duen horrelako lagazo antzekoa. Bueno, birkargatuko dut bada espada, pero printzipioz ondo ikusi beharko litzateke. Teorian. Ez dakit azken alde honetan zelari zaion gertatzen zelari zaion gertatzen youtuberi. Egia esan da. Porque gainera ez toda la misión me lo da perfecto. Eta geratzen da pizkat, egia da, pizkat trabatuta geratzen da, baina ez dakit zergatik, tio. Neu ez naiz, niri primeran doakit gainera. Hau. Ez dute inorako frin bat bera bezgaldu, orduan hau printzipio. Irudia grabatut, osea, irudia galduta geratzen da hor, ez dakit zergatik. Gauza rara galetatzen zaizai azken aldi honetan youtuberi. Nahiko arraroa. Teorian ondo ikusi beharko litzate. Ez baduze ondo ikusten edo irudia kongelatuta edo ataskatuta edo ikusten baduzu mesedez abisatu, porque ez dakit zergatik den, benetan. Behiratu behar dut, osea, mesedez, bakarrik soinua entzuten baduzu eta irudia ez badua aurrera, porque nik irudia ataskatuta ikusten dari naiz. Beraz, ez baduzu ondo ikusten irudia mesedez esan, osea, mesedez eskatzen dizuete esan, porque nik zergatik ez dut ondo ikusten irudia. Ez dut ulertzen arrazoia, ez zergatia, baina hor zer dago eta zer horregatik ez dut ondo ikusten eta teorian ondo ikusi beharko litzateke. Teorian. Porque nik ja frame galerak eta bar ez ditut, osea, eske OBS-ek ez dit ematen inorako erroreik gainera. Orduan neu ezin naiz izan. Horrek ere ematen dau youtuberen arazo batera. Baina, claro, YouTube da. Ezin diot hor mobidasko otxo beto ikusten dut. Ezin diot gauza asko eskatu youtuberi, porque guzteo daki gozken aldunetan YouTube ez dagoela patirar koetez. Ez dugu ematen hau egiteko, bale, 1500. Bitxan da barro izango dugu beste sarreratxo gehiago, ondo etorreko zezkigula. Eta... Eskaulatan publiko orain txertan nahiko ondo doa, así que hor utxiko dugu. Gero hemen Stillan hobetzen doa gurekin erlazioa, beraz...
eskainiko diogu diru pizkatxo bat. Nada, que ba. Naiz eta gurekin erlazioak hobetzen joan, ez du nahi gure dirua. Vale. Vale. Ba, esebez, ba, montuz esebez. Ba, orain bertan beste txanda pasa. Ez que momentuz ezin du asko zere gehiago egin. Pizkat dirua akumulau, eta ekonomia pizkat gogortu. Lopa batzu gehiago bere ganatu alizateko. Su pacto de no agresión. Wisseland, vale. Daukat estarria benetan. No hacer nada. Emigración. 10% orden público menos 3. Nada, fuera. Orden público hobetu behar duguta. Bravo egin dezakegu eta ondo datorkigu. Porque resguardak eta caballeros imperialesak ojito, ojito hoiekin. Ez deko lau mila, ordun. Zer egin dezakegu, hau diru gehiago izateko? Hombre, badakit orain txertan ondetarko seguro, eta gero edozi momentutan kendu dezakegu. Zagito ondo zer egin, Egia esan da zer eraiki. Porque... kontuan hartuta, ekonomia gogortu behar dudala, ondo etorriko zaigu. Hori egia da. Engo dugu hau, pizkat ekonomia, diru sarrerak lortzeko eta beste erdi armada bat lortu izateko, porque beharko dugu orain pizka bat, nahiago pizkat hor ekonomian gaztau, eta txandatxo batzuk hartu gehu Marinburgo eraso baino lehen. Por cierto, egin dezakegu burruka historiko hori nahi baduzu, llegan las grandes manadas, me parece muy bien. Escuchar la petición, ematen digu irumila gurre, hostia, es que, corrupción del caos, berren zaigu. Diru ondo torriko zaigu alde guztietatik, eta honan Aldorf nivel bat igoko dugu, hombre. Aldorfen nivel pare bat, nivel bat igotzea, primeran etorriko zaigu. Eta gainera horrengo gotxan da hau beste nivel bat igotzen jarri izango dugu. Horrentxe bertan zazpirun sarrera. Este personaje tiene un punto para... bai, egia da. Badakizue pertsonaiak nahiz eta burrukatzen ez egotea eta bar, nivelak igotzen dituztela. Hor, como que daude como señoritos y mandando y tal y cual, eta orduan... hor esperientzia irabazten dute. Eta gero nahi bauzue burruka egin dezakegu. Porque beitu, gainean manten digute arma bat. Da buena... Bueno... los bosques pinos sanguinarios. Eingo duguna da... Einharden zein egin dezakegu. Hori hobetu, ez ebez. Eingo duguna da armada... Lasterka... Aldorfera mugitu... Mugitu plus bat. Primera, hori primera. Eta gero ja, normal, eta hona etorriko gara burrukago egitera. Holan ikusiko duzu zer den, nivel honetako burruka bat egitea. Porque está moco de pavo, está moco de pavo. Benetan. Está moco de pavo. Jola, esto ditut parai bat, eta dakoa bat grabatuta, gordeta grabatzeko eta komentatzeko oso polita geratu zena. Eta nik burruka hauek gehienak nabil egiten con cámara lenta, porque te grita. Gainera hemen holan espentsa nivel pizkat gehiago galtzen dugu. Eta hemen ikusten duzu, bueno, nahiko gure alde dago, porque gainera den boskada bat da, morteroak hor pat-batean harrapatuko ditugu, eta bera ikusten duzun infanteria nahiko txarra dauka. Eske egin nahi dut, pero eske denbora galtzea da. Eta zeigu interesatzen denbora galtzaren bertan, porque hau luze hartu dezak, eta pena ematen... gainera ezin dut, bale, egin behar dut bai edo bai. Bale, pues hobeto, lan erakusten dizuet. Ikusiko duzue. Nahiko erreza da burruka hau, Nahiko simplea, baina, bueno, ikusten duzenez donde doazten,
Zardiekin saiatuko gara haien artilleria harrapatzen, ariketa lehen kentzeko, eta baizteroekin eta bestarekin, bueno, liada padre ingo diegu. Ea kargatzen duen, pizka bat betikoa, kargak pizka bat gelduak dira, baina, bueno, ezin diogu zer egin, ezin diogu asko zer gehiago eskatu nire ordenagailuari, momentuz, baina, beharko egunean bai, and for liberty, Emperadoren izenean edo zer gauza lagun, edo zer gauza imperadorean izenean. Imperio eta imperio. Pena da, imperioak ere haien artean purrukatu behar izatea, pero bueno. Hau eskontuan hartu, bale? Burruka hau nahiko simplea da, eta naiz eta zaian egon, azkenean simplea da. Pizkat berdindutsuagoak daudenean burrukak egingo ditugu, porque flipatuko duzue, zein komplikatuak dira, baina, bueno, are gehiago bertzen gaitu pizkat, armadak ekilibratuak eramatera, porque. Ikusiko duzue. Kargatzen duen ja hau. Dr. Guarreko kargak horrore utxak dira. Eta utziko dizuet historiatxoa. Come, men. It seems Todbringer sends his midden wolves across the Reich to test our mettle. He seems to think that since my father's death, Reichland is weak, and we cower under our beds waiting for these Ulrich worshippers to save us from our woes. I say we Reichlanders are more than capable of defending ourselves. I say we show Todbringer's mongrels that Reichlander blood flows through our veins. We face the trespassers deep in the blood pines. Keep your wits, lads, for there is more than Ulrich's dogs in there. My father had to send the Reichsguard in to purge these woods of forest goblin filth more than once during his reign. Yet that is not what we face today. No. Hostia, ez fastio jarri ditu dara. No me fastio, ez naiz konturatu horretaz, hori egin badut, me cago en que cagada. Armada txikia jarri ditut, me cago en la puta. Barkatu, segun dutxo bar lagunok. Ze cagada, armada txikiak jarri egin ditut, baina ustut jarritan dituela potoltxak ondiak jatzako. Ulanpe programatu nuen. Opciones. Ajustes de juego. Fuegos de consejo salta nada, nula. O sea, por favor. Escala de marcador, colores, tacata. Snow en Harry. Hostia, qué putada, tío. Txikiak egotea, armadak. Vale, ordun, egingo duguna da, guztiagoek. Oran jarri. Zagatik ez, no? Vale. Guztiagoek hemen. Zaldiak hemendik agertuko dira araun, flash flankeatzen. Hemen dago Franz. Zaldiak ona. Eta orain, azten gara la fila. Ze puta, nik uste honi dituela jarrita hundiak, tio. Ez dakit zergatik. Bi generalen kontra, beste bat ona. Horregatik be Franzain bizitza gutxi dauka.
Bueno, ez, claro. Hemendik be baten bat, ondo datorkigu. Eta Franz, pues, honen bila, adibidez. Las tropas de se acercan al lugar conveniente, calmar, tacata. Bueno. Ordoa, Saldizak. Venga, ahí toma batallón de combate. Beitu morteroak olmena sehatzen dira eta tlaska, imposible. Zaska, toma placaje. A tomar por saco. Venga, listo. Hau nahiko simplea da. Bazteki zergatik jarrita dagoen burruka hundian. Osa, txikiak. Soldadu unitate txikiak. Ostia! Tu. Hauen bila joan, pero a saco, Hauek okupatuko dira arkeruetaz. Venga, eta orain, hemen, kargagaren bat egitera. Eta hori ikusten zuen nola izten den jada. Ostia, eta Karl Franz? Zauritu egin dute Karl Franz? ¿Qué me estás contando? Ahí va la hostia. ¿Qué me estás contando? Ahí va la hostia. Pache Emperadorea. Bai. NV. Hor, venga, carga. ¡Zombo! Ba, eginda dago, pero, hostia. O sea, zauritu egin dute Karl Franz eta erretirago egin da, benetan. Estoy flipando. Venga, horra. Uste hauek hemen bir formatxera. Txaiek ez egin desatela hor gehiago, matxakatuta daude. Bueno, edo generalaka, ez dakit, berdin zait. Generalak atzen baduzue, ondo. Utsi. Total hau batai historiko bat da, besterik gabe. Berdin zaigu pizkatzu bat, nola generala izirik edo hila ateratzea. Zomba, plakaje! Hemen, karga bat ona. Pero una carga, pero de las guapas, Pikeroak direra. Bueno, lanceroa, berdin zait. Pikeros, lanceros. Osta, uste nuen unitate ondiat niruela jarrika, tío. ¿Pero qué dices? A ver, egon, atxera. Hauekin ondo bukatuko ditugu, porque... Orain. Gainera dira distantziako erasoko Saldizak. Gorputzerako nahiko txarto daude prestatuta. Gusten. Venga. Eta segituan, ona. Hauen kontra. Eta general eskeneko momentu nitxuli zai. Vale, primeran, polita, katzeko. Eta hau saiatzen ari da, aurreste general bat dute, hostia. Gusten duzunez aldiekin asko jolasten dut. Mensaje retirado. Zer bidali nahi zenuetak endu duzu lagun? Hola, toma fusilamiento. Zaldi hauek benetan... Oso, neko txarrak dilera, Nire gustorako, baina, nire ustez... Vaya, pero cargar. Pero cargar, hijos míos. Etorri general en Villa, están en general en Villa. Total. Se echan a ir a salir a Karrapacha. Baina, gara, saldiak infanteria baino harinago dira, eta nekatzen ari dira, egiten ari diren movimendu guztiarekin. Bale, hoi ja erretiratuta daude, eta hoi be,
Orduan hori ez dira itxuliko, hori alde atletetek ondo. Ja, general hau amaituko dugu akatzen, jake Karl Franz zaurito digun, koeta du horrek. Ibiltzen duaz, bale, osea, ja, nekautu egin dira korrikaz egiteari buruz. Atakata rapatu dugula. Ba, aztu general horretaz, hori ja, general hori ja erretiratuta dago. Zorain, irabazi behar dugu beste burruka bat, Karl Franz gabe. Bale, ba, hemendik jarriko gara. Suerte, zure atlopak nahiko ondo esperimentatuak daude. Eta jake arde horretatik datozen, performatuko dugu dana, harinarin, hemen jarriz, guzti hauek, hemen jarriz, eta zaldiak ona, hortxe. Bale? Espero denbora izatea formazioa dena iztera, espero. Bai, ondo uste duzu, refortze bere zeuden, ez dutan neukan nire refortzuena. Aspaldi ez dudala jolazte misio hau. Bale, saldizeak, ona. Hor, arkeroak eta barazeko dira bizka bat mintzen. Jo, eske, hainbat gauzekin mekagoen itxen. Okultar follaje. Ah, mi esk... ba ez. Ah, bale, honetan bai, bale, hor ikusten dut ondo, bale. Ba, hauek eta... Apa. Zagatik ezin dut. Hauek, eta hauek... Ona. Vale. Venga. Ostia, ofiziala ez dut. Bueno, berdin da. Ona. Saldiak ona. Arkeroak ordo de tirokatzen jada. Teorian, baina. Hor karga bat, hemen laguntza behar dutela eta toma karga. Atxera. Karga hori nahiko mindu die. Karga bat ona. Saldiekin kargena GG well played, benetan. Eta jazta. Ostia, Karl Franz zauritu dute. Flipatzen ari nahiz benetan. Jazta, eta jazta. Burruka gurea da. Oraintxe bertan. Listo, burruka gurea da. Ostia, Karl Franz zauritu digute. Me cago en la ordiga. Venga, finalizar batalla. Finalizar batalla. Alanda ere irabaztea lortu du, hori dela garrantzitsuena. Hori dela garrantzitsuena. Amatxu maitia. Elako tentsioa bat batean. Baina, honi esker behar berri bat lortu dugu. Hori beti primeran datorkigula. Eta soldado guztiek orokorrean
esperientzia pizkatzu bat irabazi dutela, hori be, primeran datu dekura behitu, zein ondo datozkegun saldiek horrelako kargak egitea, saldiekin. Kargak eta flankeoak eta arkeruak kentzeko. Horregatik gustatu gulitzeak jada beste saldi hoietako saldi unitate bat erreklutatzea, baina oraindik falta zaigu. Ez asko, baina falta zaigu alik eta lehen tropa armada horrekatuak egitea gero eta hobeto. Gero eta hobeto. Oso garrantzitsua da, eta arregia multik jokalarian baldin eta basoltzate, armada horrekatuak egitea oso garrantzitsua da. Beti, porque zuen erburat bada armada batekin luseo bat edo eraso zuzen bat egitea, ez duzu ezen lortu, porque azken finean galdu egingo duzue. Beti da hoberiagoa izatea armada horrekatu bat nun, eraso bat egin dezakezun, edo erasoak jasotzen baduzu defendatu alzaren, eta horrelako gauzak eraso zuzenak egin baino. Gaina kontuan hartu behar dugu, Total War Warhammer dera azken finean atxinako erroman bezala egitearena. Zaldiekin flankeoak egitea, lerroa mantentzen duzun bitartan eta olako gauzak, horrelako taktika dira vitalak joko honetan. Ez da adibidez Napoleon bezala, bai, Napoleon ere zaldiak daude eta zaldiak kriston naberiak egiten dituzte, baina Napoleon da gehiago, bi lerro, osea, zule armada lerro batean, besteren armada beste lerro batean, eta tirokatzea y al primero que se mate. Burrukatzeko era oso ezberdina da. Por cierto, esto bi, lau, bos, zazpi, amalau eta 6 hogei, ez, uste nuen, peitu, jaigo da, hirugarren nivelera, osea, errebeliko dugu, bizkat errekuperatzeko tropa guztiak. Pateos, buscos de pino, ¿qué? Espabilado aéreo reclutado, Aldorf, hechicero de batalla. Te jarriko, claro, Franz dago zaurituta dago, lau bost txandetan. Orduan bitarten jarriko, putada bat da, baina, bueno, gero botako digo eta listo. Legado militar. ¡Hostia! En territorio extranjero. Deforme. Lideraron de enemigo -2. ¡Ja! Jarriko diogu momentos. Vale. Eta hartuko dugu. Hau. Eta etorriko gara Aldorfera. Ez dugu aldu soldo bat bera bez hori primeran. Eta eko un mago bat. Bueno, hechicero bat. Wow, que guai. Gustatuko litzaidake hemen sartzea. Pena ematen dit, baina momentuz hauek ez dutela nivelik igo fuera, ja que hau dugun eta mantendu behar dugun armadan sartuko dugu. Hombre, que sí. Eta ez dakit hemen honen imengo diogu abelau, adibidez. Vale. 1000 irabazkin, ez dago batere txartotzen da baterako, hau joko dugu nivelez, holan pizkatzu bat gehiago irabaziko dugu. Aldorf igotzen gaude. Vale, nahiko ondo doa gauza. Nahiko ondo doa gauza, gainera Aldorf igotzen dugunean, egingo duguna da ezakit edo kaballerizak edo herreroa. Porque herreroarekin egin da gero espateroak hauek desblokatu alditugu eta espateroak dira ojito espateroekin, ojito. Eta gero baita ere arkabuzeroak egin armero, armeria. Eta hau derreria, vale, armeria eta herreria dira. Claro, hori egongo litzateke koska, edo armeria egitea, izan alizateko espateroak, edo saldiena. Saldiak be, primeran etorriko liratezke. Porque, hostia, oiek datoste. Tipo hauek no datoste, ja. Arma bidaliko beharko dugu ara. Eta nik txizagurarekin, me cago en tal. Hombres bestia. Vale. Bueno, ez dira asko, hori hona da.
Ez dira asko, hori hona da. Oraindik daude armadak sortzen. Irumila berreun. Oste, eski igotzea hau ondo tatorkigu. Ondo gainera. Oduna da, armada hau. Ona ekarri, pizkat izua deitzeko. Ja pizkat izua deitzen den, etorri direlako tunelaren bidez. Vale, ea dizo ditzen ditugun pizkatxo baten. Horan gure armada be pizkat errekuperatu egiten da. Edota Grunburgora hurbiltzen bada, erasoko diogu eta Grunburgoko laguntzarekin utziko ditugu. Hori esait bat ere. Bai dizo ditugu dugu aldo batetik, baina estera doaz. Orokorrean hauek uste dut sakatzen dute, uste dut kausa dela, ez dakit sakatzen dute, edo kausa bezala egiten duen, sakeatu eta lehertu. Bueno, Hermelgarren defentsa polita dekogu. Hauek uste dut baino gehiago, porque hau dikote sortzi, orduan ez dut uste erasoko dutenik. Baina bada espada, joango gara armada hurbiltzen. Ostia, azten duen armada handian deukala jarrita, tío. Temenik opción de campaña. Sin límite. Realista. Pues no, sin límite no, esto. Eta hori aldatu behar dago, iti, que putada. A ber, 2000 dekogu. Bala, utziko dugu eta aurreztuko dugu. Bai, aurreztuko dugu, eta hemen emango dugu ja, geratzen segunari, velozitate biltzeko, velozitatea honditzeko, oza, hau da, distantzia hondiagoak egiteko. Ikusten duzen ez ja pizkat ekonomia, pizkatxo bat gehiago, Etxo. Bai, badakit, gauza da, zer nahi dut, ha puesto fin a su trato a conversar contigo. ¿Por qué, tío? ¿Por qué? Gauza da, gauza dibidez sordak direla, baina, gauza orokorrean doa, arrasa, o sea, llegar a arrasar y marchar. Orduan hauek ez dakit berdin egiten duten, edo ez. Ez dakit ondo azaltzen nahi zen. Vale, hemen, zer egingo dugu hemen? Armeria ezin dugu egin momentuz, ikusten du. Osea, egin dezeko gainezteko dirurik. Desblokatzen digute sacerdoteak, eta txakorra gurtzen dizue. Claro que sí. Sacerdoteak desblokatzen ditugu. Ez hau da santuario de Sigma. Ostia! Zerreria egin behar dugu gero armeria egiteko. Ostia. Desblocar teknologia. Ezin dugu egin teknologia bat behar dugulako. A ver. Desblocar las tecnologías. No se puede construir, debes mejorar la cadena principal de construcción del asentamiento. Ah, vale. O sea, egon behar dela... Ez iruan, hori da. Ah, vale. Ez, nien liatzen ari nintzen, vale. Vale, o sea, behar duguna da dirua. Beste gauza indezakeguna da, hau, ematen digute errekuelosak, que son una mierda, baina, bigarren nivelean ematen digute ya caballería del imperio, batitoriak, en fin, ves, instituto se gustó de lanzagranadas, hauek interesgarriak izan daitezke. Txesetxe seguna da, hau,
Eta gero, caballera semigrifa y demigrifa. Semigrifo alabardas. Oh, Dios. Vale, nahi ditu semigrifo bat daukatelako babes ona. Orduan hor dago koska, zer egin oraintxe bertan. Hendi dezakegu hau, egun da barrota, hau gutxo ematen digu. Ez que hau gehiago ematen du diruz. Oza, asko zera gehiago egia esan da. Horiek baditugu bestaldetan eginda. Edo horrezko armeriarako egingo dugu hau, porko lan gero igo dezakegu bigarren nivelera eta listo. Eta gero, hau igotzen dugunean, hauetako bat igotzen dugunean hirugarren nivelera gauza dela dirua lortzea bakarrik, ba... diferentziarekin, beste partida zin nuena baino eskatze hobeto noa, pero vamos, diferentzia askorekin. Bale, horre esatzen digute. Irabazita dagoenez, ez dugu ez da jolastu, porque, osea, dekotena da benetan tristea, baina, bueno. Lechazora, eta que nada, autorresolver. Eta ya está, osea, kostatu du super asko, ¿sabes? Ez ditugu ez da ia baja jaso. Zenbego, hiru eta mazortzi baja, osea. Ba, saldoko ditugu eta holan diru gehiago lortuko dugu. Primeran datorkigu laura intxertan dirua gauzak egiteko. Eta ja, armada hau, egin jartzen utziko dugu. Eta niko gunera, joateko beharra daukat orain bertan. Hechicero de Jade, bale, bigarren nivel erego du, eta tipo hau, be. A ver. Cago en tal. Vale, zukiko duzu nivela. Así está aquí. Caballo de guerra, por ejemplo. Porque no... Lo tuyo no es muy interesante. Zeu bai zarela interesantea niveles igotzea. Porque honek ya dikogu hechizoak. Bestak beste. La flor de la vida. Potencia de los vientos según uno mismo afecta a los aliados al alcance. Conjunto de... Se activa el conjunto de hechizos. Restablece los... La HP de punto de los combat. ¡Hostia! ¡Oh, Dios mío! Alako koskillo bat sartu zaitu nintxe bertan goitik bera. Vale, zeu etorri hona. Osea, bai, zeu ez, armada, noski. Hona etorri. Vale, eta orain. Grunburgon behitu, adibidez, Grunburgo ja... Ez, aurre... Zeratik Grunburgokoa bai, eta besteak ez. Gauza raroa da hori. Vale, ez, utilengoko txandara itxalongo dugu... Zera. Igotzeko gazto buren bat edo. Eta ekonomia pizka bat gehiago gortzeko. Porque pizkanaka lortzen ari naizena da ekonomia gogortzea eta bigarren armada bat egin ahal izatea. Eta hori Merinburgoren kontra kontuan hartuta bi toki dituela eta diru sarrera pikainak dituela Merinburgo primeran etorriko zaigu. Oso primeran gainera. Ala ere, osea, era berera defendatzeko Lobakranioz. Emperador Karl Franz, itxuri da ja. Hostia. Con la corrupción vampírica. Hostia puta. Hostia puta, huekin. Haren daude kentzen, pero... Hostia. ¿Eneko geta maika? ¿Qué me estás contando? ¿Eneko geta maika corrupción vampírica? ¿Cho? Vale, egon. Hartuko du Karl Franz, hori bai, Vale. Eta orain zuk... Arma guzti... Epa, ez. Jode.
Batzutan, The nation calls. asko kostatzen zaio. Vale. Zuk ona, zuk Sigma. ona, eta zuk Ben Ur. Aio! Ostia, kan frantzazko euskera gehiago kostatzen du mantentzea, Joder! Vale. Vale, vale. Primera. Primera. Eta, ondeltuko dugu Gaztelo, azteko. Eta txanda basa. Ama. Estarriarena. Edan dut, zuek usteala edan dut litro bateko sumo bat orduta aurdenean, Pizkat flipatu nahi baduzue. Vale, txanda pasa. Dirua gordetzeko eta besteak nivelak igotzeko eta lan diru sarra gehiago izateko. Osea, de fijo. Momentuz de fijo hori. Da, orain txartan, gure interes printzipalena. Gazteluak igotzea, produkzioak diru sarrerak igotzeko. Momentuz hori da gure interes karak norm. Esta facción ha sido arrasada. Relaciones diplomáticas con el culto de tal. Beste txanda pasa. Así por las buenas, o sea, hori txaretan dudan interes bakarra da. Txanda pasak eta diru sarrerak igotzea. Gero bigarren armada bat prestatzeko eta zizaina Beninburgori emateko. Eta bain hori eginda, ja, asial gara ja gauzak ondo pentsatzen, gauzak ondo pentsatzen. Hemos detectado una fuerza enemiga bretona. Nik esango dute Marinburgokoak direla, baina, bueno, zuen estrategiak direla esaten baduzu, pues, GG, ezakit, osea. Hostia. Vale. Hore igotzen. Orden publikoa ja hasi da gora egiten, ja. Urrengo txandan ja positibo jarriko zaigu. Beraz ondo. Eta hemen lagarren toki bat desplegateko dugu, ez dakit dala zer demontre egingo dugun hor. Baina, bueno. Hau ez dakit zergatik desgaste bat dekote. Igual mendietan ez egotegatik edo horrelako zuzer. Idea putarik ez. Venga. El influjo de la luna oscura. Tus guerreros saben adentrarse en territorio hostil, pero con eso no basta. El fervor bélico. No. 0. Momentus 0. Vale. Inharden. Zingo dugu hemen. A ver. Vale, godon hartuta hau hartuko duen garrantzia egingo diogu hau. Petrazioak den punta zen nor da? Ezakit oso ondo bizango da beste hau, bai, justo, vale. Venga, txanda pasa.
nahiko ondo doaket momentuz, hori esan behar daukat. Pizka bat, naiz eta ekonomia gogortzen noan, bale, hemen horregatik nagoain astiro, porque... Bueno, orain arte esan duzan gauza berbera, ekonomia vitala da, jokonetan. Eta biez, hipotzekin, ekonomia gogor eta on bat baldin eta badaukagu, asko nabaritzen da. Asko gainera. La misión. Vale. Hemen ja momentu zituko guzer investigatzeko. Vale. Ba, beste txanda pasa bat. Lekin 2000 moztun izango dugu. Eta... Gauza gehiago betxera. Diru zaurrera gehiago izateko. Eta ja Leicester, txanda batzuetan ja, bigarren armada fabrikatzen astera, egiten astera. Ustut, gero dide baten, barkatu dira zo, baina dide baten komuna joan beharko nahi za, porque ja, hasi naiz ezin aguantatu. Vale, hau betuko dugu. Eta zuen baimena, zenbat txanda hartzen ditu? Lau. Bueno, zuen baimena nabaz, komunera noatik da batetan, bale? Ezin dituela gogoak aguantau, me cago en tal. Gustora, ez dakit ezin gustora gatu nahi zen abentxe bertan. Vale. Eta ben zere ingo dugu. Hemen genezaken armeroa, adibidez edo herreroa. Porque realitaten ez dugu beste zer gehiago behar. Momentos, baia. Ez dakit horrentxe bertan oso ondo teknologikoki ez nola hobetu. Altdorfen ez dakit oso ondo nola jarraitu teknologikoki. Bai, ekonomia gortu nahi dudala badakit. Baina beste gauzak nola hobetu. Luego un ejército medio, que sí, pesado. Con un ejército ya tengo. Y para mí me basta. A ver, es que por momentos son primero anguas. Economía. Autocomerciar. Vaya, hombre. Hauek? Nada, ez gote zelan hartuko. Marienburgo mejorando. Baja, zero. Vale, ba, zebez. Horkoak eta hor da garatzen zizkigurtik akaltzeko. Horko hiek ustut hemen daudela. Bengoitik. Eta hor da ustut Bretoñaren inguruan direla. Azten direla. Beitu, Karfran zigo digu beste niveltxo bat. Primeran. Nola nabaritzen den
armaden hori, euneko 5 gehiago ibiltzarena, mapan zehar. Osea, haria horrein txertan dukon haria, nabaritzen da, severo, Vale, Karlfran zigo du nivela. Kagauen tal, batzutan, kostatzen zaio. Ez dakiz eratzen, batzutan, kostatzen zaio hartzea, pizkat hitbox hori... Ez, Karlfran zezingo du beste hau. Hau emango diogu, pero ja hori burrukan... Brutala da. Brutala. Vale, hau hobetuko dugu. Frecuencia de explosión de bajas 3%, el crecimiento 30%. Vale, porque toda... Bueno, estaba el beste munduko de ser, baina, bueno, la posición baja es un poquito más rápido, esto va a txarto, ¿ves? Olan gariña, beste horbea banteitxo horren bat baldin eta badekogu, hobeto. Olan erasoat jasotzen egiten badugu eta ez dugun espatula ondo ateratzen, pizkat harinago kontratatuko dugu, berriz erasoko dugu. Hori, bai dela, abantai txikitxo bat, nire ikuspuntutik, baina. Ez dakizuen nola ikusiko duzuen hori, baina... Nik uste, el caos se mueve. Bueno, ya empezamos. Ya empezamos. Hostia, bina bosteun sarrera. Nola nabaritzen, eta horrengokoan beste berron edo irureun gehiago. Nola nabaritzen den hori, txabal. Es que hemen ez dakiz zer egin, tio. Lau eta 1800. Ez dakit oso ondo zer egin oraintxe bertan. Eta gertan ez dugu behar. Eta bestea bez, realitaten bestea bez. Odrun, honetan zentratuta, pizka diru gehiago aurreztuta, errero, eske, claro, gero, hau eta hau, bai edo bai, Aldorfen egin behar ditugu, porque ez dugu ematen bestela igotzeko nivelez. Eta hau egipe. Ben egin dezakeguna da, hau, Forte de Reik, nez eta herreria behar, hemen egin dezakegu eta hau izan hemen, porque nivelezkatik bai ematen digula. Orduan, arrestuko dugu 4.000 eta hau egingo dugu egiteko Jens Guardak direla, horren txertan, Frantzekin dauden saldi hauek, direla, benetan dinotxo direla, bikainak, baina, bikainak, eta horiek primeran etorriko zeskigu gainera. Oso primeran. Ai, estarri pobrean nirea. Geratzen eri naiz estarri gabe azken alde hauetan. Orain denbora daukadan ez, nabil zuzeneko bat egunero egiten eta, ostia, nagaritzen dute. Vale, Franz aspira ego du, primeran. Estentes de reclutamiento, ez que hau ez dugu behar, eta hau nahiago eta ez dugu behar, baina, bueno. Emango diogu, hau da, bederatzera. Pegaso Imperial eta gero Garra del Muerto. Hau da, líder de hombres. Tamaño de obra, pues 25%. Joder. Armadura hobetzea. Coste de reclutamiento unos 3%. Es baina zegoen pat, disciplina de hierro. Igual esan hauekin, ez kostu zegoela bat zela mantenimenduak burrizteko, baina igual ez da hauekin. Eta hor, beste txanda bat. Bakit herreria beharko dugula. Lehen guardak erreklutatzeko, baina, bueno, gutxen dezarekin ja presteko. Dera, zozela horrelatzea, osea, de lo malo, algo bueno. Zolan ja bakarrik da herreria hori egitea, vamos, Aldorf nibunez igotzea eta herreria egitea. Beitu bretoiak, hor!
Goza beratuko dugu orain diplomaziako mapan, porque Bretoiak Merimburgokoekin egudan badaude. Hostia, trebukos. Gorantzandua agudo kapitala. Diplomazia Bretonia gudan dago Merimburgoekin. Ba igual Do not waste my time with petty talk. Make your offer and be done. No, declarar guerra. Interesatzen zaigu. Yes. Attack! Eta zatiatzera. Bai, majos, bai. Men, I will fight with you. Ingo dugu ariete bat, eta goko pare bat. Hostia, flagelanteak, ¿qué me estás contando, tío? Flagelanteak dituzte. ¿Qué me estás contando, chaval? War calls. Eta hau? Absolutely not. Hau da, vale. Hostia, flagelanteak dituzte, Ojo, cuidado. Eta hau. General hau. Ona ekarriko dugu. Zuzenean, o sea, porque... Osa, bai. Ia Bretonia laguntzen gaituen, pizkatu pultzen den ona, eta holan laguntzen... Hostia, tío, pero ¿qué tiene este tío? Hostia! L'espada con... arma bikaina da! O sea, vale, igual que han tenido armadura eta defensa, pero... Hostia! Armaren efektua, koño, menuseneko bosta... Mantenimenduan eta menu samarra... Rekrutamentuan, tela! O sea, tela, Tela, arma hori... Ojito, arma horrekin, Ojito! Espandatzen digu kriston armada bat dita batetan. Maldizion, aria. Ostia, eta gaina hori egiten... Me cago en Dios. Joder. Bale, zenbat ere gotzen duen ja gure urreprodukzioa urrengo txandan. Nahiko txegoko dau. Tardetugu horko hoiek, koetadu horko hoiek. Bretonia ondoan jarri da, gure ondoan, Eta Merimburgo kanmadori dator. Igual orain aprobetxatu algara, ez dakit lagunduko liguketen edo ez. Porque Bretoiak gure alde egiten baute burruka. Merimburgo jausten da, Osea, vamos, que si cae. Cae como te lo digo yo. Ez digute laguntzen. Ostia, nahiko urbilode eta ez digute laguntzen koitadu hauek. Baitxaron beharko dugu orendik, zetioan. Gauza da, datorrela beste arma dago eta ingo diguna da guztiako batera burrukatu. Who calls? Turnos para este... Osea, badeko, berdo... Osea, behar duguna da dirua bakarrik. Horentxe bertalo mia sortxiron. Mia zeieun eta bi txanda beharko ditugu. Honek hauek txanda batetan... Jartzen dira hemendik. Dituzte bakarrik... Bost... Claro, korrikan dago, ezin du rekrutatu. A ver zer hartatzen den, porque igual ekartzen dute, ona ez beste bitxanda beharko dute otlopa horiek. Bretoiak pizkat
pokitxo bat gehiago ubrituko balirate, ona. Ba, Edimburgo beregan autotekonko litzateke. Ikusten dudanez ez dute, hauek ez dakar, osea, aguantatu izango dugu hor nahikotxo nahi badu. Ostia! Hau ere, zaurrain bakarrik Edimburgo hori hau geratzen zaio. Ostia, orduan hor mantendu algara, orain bertan, lasaitasunez, gainera. Raise your weapons. No peace, just war. Oraindik, Adibidez, pizkat gehiago, eske flagelanteak dira kriston unitate koitaduak ez urrengokoa, porque dira unitate batzuk ez direra erretiretzen inoiz, osea, burrukatzen dutela hilarte eta egiten du, osea, berez ez dira, burrukatzeko ez dira unitate oso bikainak, baina dekoten arazo, flagelanteak ematen duten arazoa da burrukatzen dutela unitate guztia hilarte, ez dira inoiz erretiratzen, orduan putada oso bitxia da, oso bitxia. Hombre, armada batetan zure alde badaude primera, baina besten alde badaude, hostia, son botines saqueadores. Ingresos provenientes de saquear asentamiento, fervor beligro, 1,6, o sea, y listo. Vale, orain, hau hobetuko dugu, eta orain bost txandetan emango digu denbora aurrezteko egiteko herreria. Eta ja, gero herreria egin eta hobetu. Ustute hobetu izango dugula, ez nago oso ziur. Edimburgo ezin du asko egin, saiatuko da gauzak egiten agentearekin, baina puto. Eta guk basetio pizkat mantendu beharko dugu, txenez baja batzuk sufritu arte Edimburgok. Bitu, ateratzen dira. Ke cojo? What? Ah! ¡Qué majos, los orcos! Setio fastidiatzen digute! ¡Qué cabrones! Hombre, irabazi dezakegu, Naiz eta... Los orcos eta... Arqueros goblins nocturnos. Jinete... Hostia, kriston caballería pillo, dauka. Atzera egingo dugu. Baina horra ez, tu, pedazo de idiota. El emperador Karl Franz, me parece muy bien. Atzera egin, porque ezak erasoko duten Edimburgokoek oraintxe bertan. No. Karl Franz. Hostia. Vale, hor. Sokor. Vale. Engo duguna da igo. Eta horretaz astu egiten gara. Bitu. Baixo gogoak hauek erreglutatzeko. Pero no tiene un punto de habilidad. Venga. Eta txanda pasa. Suerte izan duen Edimburgokoak orkoak eraso nautela. Que si no me cago en di. Hori da hemen dekoaren arazo larriena. Orkoak. Zer nahi duzu Edimburgo? Trato de paz. No, contra oferta. No será confederación. Ez duela banartuko. Argi eta garbi. Edo hori, edo zer. Fallo kritiko. Oh, snap! Hor zer gehiago jarri du. Beste ofizial bat.
refuse. Eske, erasotzen badugu, galtzekoak dara magu, bale? Ara zer egiten duten, suposatzen du Berenburgokoak edatuko dira hor defendatzera, Tropa batzuk errolatu dituzte. Horkoak alkatu dituzte. Bueno, hori bost, guri bost. En directo menos 13, oso ondo. Vale, 2600. Hombre, hostia, 2600 sarrerarekin pitzen da 3400. 2600 bai, egin dezakegu. Eta horan hemengo defentsa, einjarreko defentsa gogorragoa izango da. Pizka gogorragoa. Ez dakit eta sordu den. Sortziak, bale. Merenburgorekin bukatu bezain... Ostia, sarma den errolutatzen zabar. Merenburgorekin bukatu bezain pronto horkoiek akatu beharko ditugu. Bai edo bai. Ostia, sarma den prestatzen, tio. Baina nola da posible diru sarrera horrekin armada bioiek izatea. Ez dakit zer dekoten hemen, baina osea, hemen dekoten armadekin eta bi generak balio dutenarekin osea, ezin dut hau osea, ez da posible. Edo nik uste dut ez dela posible, baia. Beste txanda bat. A ver, mire un poco orain txertan ez erotik aterako porque ez dekote indarra. Osa, bai, egin jarrera etorri aldira irasotxera nahi badute. Eta, igual oso lortzen dute. Baina, ez dut uste, porque bere hiriburua babes gabe usten dute, eta... Ordun... Armada bat bakarrik, Merenburgo orain txertan armada bat bakarrik ezin du ezer egin. Baina, bestek erasotzen badiote, eta armada erasotzen badiote, desgastatzen badu, bale, Bretonia hauek egiten badute, zehozer, hemen, ni gero joan daiteke, eta ja errematau. Eldero armero, hau da. Bala, biko du este nivel bat, eta orain, piel de piedra. 60 de armadura. En área. Ba, hau egingo dugu. Eta horrengo nivela. Tiempo de espera menos 50%. Joder. Bale, eta gutxi gora bera nahi dugula, hemen bai hasi algarera orain armada txiki bat prestatzen. Eta zer egiten dute bretoiak suposatzen dut joango direra erasora. Suposatzen dute, orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Baina, bretoiak erosetzen badiote edo setioan jartzen badira gero urrengokoan bestek erantzungo diote. Ni gana? Tu, chaval! Ardorf tasa astu, kolega? Bitu, borroka hori bretoiak atzera egiten dute.
Aldor tafas astu porque oraintxe bertan Ardov es inquebrantable, o sea... Temigrifoak 3D... O sea, tú estás loco, tío. Benetan erasoko duzu... Itxasontziz doa. Summon the Elector Counts. Ulrich's will. ¿Qué haces? Ah... Choose action. Let's go. I will marshal the band to the provinces. Vale. So, He reclutado. this will bolster the nation. Datako beste bat. Ostia, suposatzen dut orain igual... Honen jarren defentsa hona dekogu, espentsa. Defentsa hona dago, 2, 4, 5, 6, eta 6 amairu, eta dekoguna hor, eta dekoguna hemen direra beste 2. Osea, ez dago bat ere txartu. A menos que no me haga que una pinza, pero... Estáis konturatu honetas, me cago en tal. Teorian burruka nabalak... Teorian ez daude. Hostia, pues igual bai asistitzen dira burruka nabalak, desplieguen batalla. Rio Rek, Legion Rio Rek, baina... Gauza raro bat da, atxera. ¿Qué? Automático de invadida por cojones. Hostia, va a ser pena. Hostia, se putada, tío. Armada guztia pikutara, No, bueno, armada guztia es, pero... ¿Qué dices? ¿Armada guztia leer tu dute? ¿Pero estáis flipando? ¿Estáis flipando o estáis flipando, chavales? Esto es súper absurdo. Pero súper absurdo. Ni flipatzen dago rentxe bertan. Gainera utzi duten Berimburgo abesiko gabe. Pena da armada ez deko dala. Me cago en dioro. Esto es súper absurdo bertatzen ari dena oraintxe bertan. Hostia. Es que esto es súper absurdo, tío. Pero es súper absurdo, tío. O sea, súper... O sea... To strengthen the Empire. Praise Sigmar. Está con lógica, pero ok. Armados bat machakatu dut así por las buenas, pero ok. Ah, ondo. Es que si no te salga yo egin. Aldorf ez naula herritzen, Aldorf kriston defentsa dago, Aldorfen. Es que super absurdo gertatu dana. Super absurdoa. Claro, armadoria voltan dator. Hostia, es que Merimburgon... Portua de Kot... guk Aldorfen bezala. Coño. Zer zer ego duzu, Aldorf erasotu, benetan? Benetan? Osea...
A ber, Vale, hauek erreklutatu ditugu orain zaldi horiek. Bai, links guardak. Konpurgon be, hau igoko dugu. Hostia, nola esos ganadozko, taraina enteratzen naiz. Honetaz. Inditxako baita ere alabarderoak. Hostia, bilatzen dartzen dituzte. Eta hemen gauza bera. Bat eta bat. Adibidez. Armas estatales. Fuerzas de los nuevos imperios con espada con lanzas. Hau. Errelulok eta batidorreak ez ditut orokorrean. Batidorreak saldian doaztenak egiten du referentzia. Ez ditut. Eaz egiten duen orko Hemenimburgoko armada horrek. Sugusatzen dut Ardor seatuko dela erasotzen. Edo Grunburgora dua. Bakea. Vale. Vale. Bai. GG. Polkolan biermeak ondo prestatu ditugu y darle caña. Franz bueltan dagoenean. Bai. Dugu plana. Benetan, estos salvajes! Gainera, hau etuko dugu, diru gehiago, orain enteratu naiz hau ematen digun diru bataz. Tengo unos excedentes que es una puta... Irumillako sarrerak. Vale. Claro, estatzen da behar dut horiek erreklutatzeko, gero honek horreko dugu eta batuko dugu. Osea, horre armada bat prestatuko dugu eta gero... Ostia, eske Hemenimburgo setiatzen daude bretoiak, Beitu. Baina ez dira alduko. Bueno, Hemenimburgo defentsa erdiona dauka, Bretoien armada hori ez da, beste munduko ezer. Alanda ere... Bretoien erasoa txartu atatzen bada, que Hemenimburgo gau beste armada torrenak pikutara joango da, eraso hori, porque Hemenimburgo ez da toki bat armada batekin bakarrik eraso alduzuna. Vale, hau etuko dugu. Badakite armada prestatu behar ditugula, baina... Ja bide batez, ja pizkat ekonomia gehiago gortzen badugu, ja... Rematau. Ai, ama. Estarria. Asko zu... Erosi behar ditut borrez lizipainak eta horrelako movida de estarrilako, porque si no... Tempelhof, hostia. Tempelhof desapareció. Pero Karl Franz, señor, vale. Tengo duguna da lehen bezala. Osea, nahiago dut Karl Franz izatea. Odo, logorren nivelen eta hau. Bala, zukona. Bai, hori egia da. Zuk hasi erreklutatzen. Bi zaldi baditugu. A ber, egon, Hau dena. Gora. Zuk ona etor. Ez. Bale, zuk ona. Zuk ona. Dako gu. Beste baiestero batzuk, zaldi batzuk.
Osa, 3 ballestero izango ditugu, bale. Ba, 4 ballestero, hauetako bi. Claro, manteniendo gabe garestiagoak dira, atlopena, pero es que... Kalite tropak, ojito. Gaude esatzen kalite tropak, oraintxe bertan. Eskanaka. Oh, Merimburgo irabazi du. Oh! Oh! Wow. Ostia, norlandekoekin nora jarri diren tontotxo hauek, ez? Yes, my lord. Vale, zuk. Fus. Vale. Zuk hemen geratu. Bring me to my men. Lau, bi. Vale. Ba, bi ballestero gehiago. Eta hauetako... Hauetako bat gehiago. Eta gero beste bi gehiago hauetaz. 3 salti. Bai, armada detesentea da hori. Ostia, Norlandekoekin. Norlan, Horko hauek aprobetxatu behar dugoren elkentzeko erditik. Osea, ingo duguna da hemendik sartu eta horko hauek matxak hau. Pensen Norlanden baimenak eta movida guztuik me las paso por ahí porque soy el emperador. Osea, vale, amaitu dute ja definitibokin Morenburgoko tipoekin. Eta Norland gara, ostia ba, hori diru, Norlandentzako diru sarrera bikainak dira, Vale, listo. Pero es que ya... Es que betut bat, orain, jode, ditugu defentsak bikaina eta Grunburgon... Burgon be, hago betxa, burrengo nimelera behot primero entorriko zaigu, osea... Hostia, orain ditugun defentsak tela, orain bai, la hostia. Venga, txanda pasa. Hombre, nabaritzen da, zeltasuna igo dudala, Osa, nik nabaritzen nabil asko. Hori onartu barra daukat. Vale. Vale, Karl Franz. Ona. Zuk, ona. Hemen zer egingo dugu? Galdera ona ez da. Porque minak diru sarrerakin badekogu. Ez que ez dakit... Mira, claro, es que ez du beste zerbez ez du merez egitea. Ai, txoin. Establos de cría de caballos de guerra. Hau egingo dugu. Oso ona, Saldi bigarren nivelean astea, ostia. Vale, zuk hemen geratu. Ostia, bigarren nivelean astea saldiak... Ondo, Osea... Condes vampiru.
caution with your next words. Von Karstein. Ok. Ondo iruditzen zait, ¿qué quieres que te diga? Harto para que se una a su confederación. I am prince and emperor. Aitor daude hauek hor burukatzen. Eta zatik hauek bakarri dute egota iru, tío. Topa bat, es que vaya mierda de números. Horiek horko horiekin bukatuko dute. Saying Godet, saying Godet, saying Godet, eba mirentzu joan zen. Zutezken Orlan dauka, hau eta hemendik. Deliver your missive and then get from my presence. Ez du nartu, eske... I will listen, but my time is short. Emango diogu... Adibidez? Pues ok. Hombre, argi eta garbi horko horiek akatuko dituzte norlanekoek, pero... Hor jarraitzen dute setioan. I am the blood of Shin. Praise Sigma. Ez dakit oso ondo zer egin. Bretoiak... I am King Leoncor. So, do you come to Bretonia as friend or enemy? Igual normalen kontra joango gara. Eskarteko armada hori hor sartuta. Es que flagelanteak, tío, me cago en diablo. Your Emperor calls. Flagelanteena benetan movida jodidua dala. Bretoiak erretiratu... Ezakit erasotu duten. Bueno, orden publikoa nahiko ondo dekogu, así que... Malo dekote, también dekote esta armada bat. Kompleto. Eta baina kontuan hartu flagelanteak dituztela. Eskazeko nahi zau, porque Marienburgo berean datu nahi dut bi armadak bar ditut. Osea, porque adibidez hain norlan armadu balineta badakar adiez muy buenas, porque Marienburgo gainera defentsa, bueno, ez dauka defentsa oso bikaina, horrek esan nahi du, gaztelua
nivel basu batetan daukala, baina armada potente bi ditu hor. Orduan erasotzeko indarra behar dut. Erasotzeko kapasitatea, baina, osea, porque bestela eta hemen dago a desgaste jolasten horrelako zehoz, ez dakit. Horkoiek ez dakiz plan deukoten, porque cazador de brujas. Armada honetan sartu adibidez. Porque la hemen gardu dugu algún mago, o sea, es que es la hostia, tío. Hemen gardu dugu algún mago, que hori puta hutsa da, pero bueno. Vale. Información de posición baja 8%, crecimiento 50. Pues es que ez dugu beraz bat ez beste orain txotan egin dugu orduan. Orain errotatzen ditugun saldixak, teorian, bai, bigarren nivelera eta hauek raululoak hirugarrenera, que es una mierda, pero bueno. Hauetako bat. Adibidez. Flota mercantil, ingresos comerciales, las tarifas, tacatá, flota pesquera. Relojes y baterías, nada. Del imperio menos los infantería. Hau bai, betu, es que gero espatera galeko ditut, ez, hau joko dugu. Momentuz ondo etorritze zaigu eta ondo etorriko zaigu mendik gutxira, baina momentuz hor mantenduko dugu. Ahí me gusta, Northland. Ahí me gusta. Hora itxaretan Northland ia egin duena da kagada, porque hau mendauko armada hau eta nire daukatemen prest Merimburgo bere ganatzeko. Hora itxaretan egin duen kagada hor. Northland ia da benetan bikaina eta eskertzekoa. Hala, fuera. Merimburgo bere ganatzen dugu. Ostia, hor goian dituela. Mierda. Zande bat aguantatu behar dugu. No sé, lo sé. Ez nuen hau espero. Hombre, galdu dezakegu, osea, gainera erraztasun askoz. Galdu dezakegu burruka hori. Hala, suposatzen dut boltardia emango dutela eta edo hori, edo igual ez, porque bai, orkoak matxakatu dituzte eta gugana datoz. Flagelante unit, hostia, eta bat dago nivel celebrean. Bueno, saiatuko gara zozere egiten? Edo igual hemen utziko dugu. Ezin dut gorde, bai, gorde dezakegu. Ba, igual hemen utziko dugu burruk, ez, edo saiatuko gara. Venga, egingo dugu utide batetan. Saiatuko gara zozere egiten. Haiek dekote flagelante unitate B, que es una putada, baina, bueno, esperientziaren aldetik, ez dekote, bai, estero baldituzte, bai, dekote ikusten duenez alabarderoak orokorrean armadan, ordun. Saiatu bergarena da lerro bat mantentzen infanteria guztiarekin, bale? Eta Google ditugu baiestero gehiago, printzipioz, eta gainera ditugu saldi gehiago. Orduan, saiatu behar gara, lerro bat mantentzen eta gero zaldiekin atxetik jo. Pam, pam. Baiesteroak kendu erditek eta gero pam, pam. Eta gitartean lerro bat mantentzen. Koska egongo da flagelante horiek aguantatzea. Porque flagelante horietako bat gainera nivel asko dauka flagelante haien bat.
Eta, ostia, komplikatu izango da flagelanto horiek akatzea. Hori guztien duzenez, desmoralizableak dira. Orduan, gainera gu pagoda antzeko batetan sartuta gaude. Ziurazki harri edo etxe edo gauzo hoien ondotik edo desplegatuko dugu porque holan ea zer gertatzen den. Soldaduen aldetik nik uste dut antzeko biliko garera. Nik uste gora bera. Hori bai, burruka bostean, bai bi banduak, bi armada hauek, nahiko, armada guztiak, bi banduena, nahiko matxakatuta bukatuko dute, hori bai, hori ziur nago horretaz. Ziur nago horretaz. Bale, gure refertzuak, hemen bestaldetik datoz bainera. Nire ideia da hemendik etxetxo hauen artean desplegatzea edo. Habe nola egiten dugun, Argi daukat, baiasteroak hemendik joango direla. Oso argi. Alabardero bi, hemen. Txena infanteria zenbat soldado ditugu. A ber, eman segundu bat, Biru eta iru sei, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, amar. Amar zati iru, irura. Eta aurrean lau. Hemen itxita. Babi eta iru. Hemen izten. Edo horrela adibidez, pizkatxo bat gehiago izateko. Orduan, honen ideia da, ziurazki, ziurazki kontuan hartuta eraso gehiena hemendik jausiko zaigula, bale? Beraz, ideia izango da, hemendik jausten bazaigu gehiena, uste honekin flash eta flash egitea. Eta gero gehi, gure errefortzoa, klaro. Orduan, haiek saiatuko diren lehenengo gauza da, haien errefortzuak batu. Errefortzuak bitoki... Ez, aztuko dugu... Ingo duguna da, ona aurrera ekarri. Hego dira gure errefortzu danak. Vale. Zuek hemen kokatu. Zuek hemen. Eta zuek biok. Hemen, orduan ideia da. Ona jaustea gehiena, gainera hemen etxekin eta bar, itxiko da bidea, osea, bai edo bai, ona kantitate txikian edo pelotoi bat eginda jausiko da, eta zaldiekin, haien arkeroak eta baizterok eta bar kendu, eta hauekin, baita ere, hemendik flash, hauekin bat lagundu.
Ez dakit ondo aterako den. Ez dakit, espero dut baietz. Ezin dut ezer esan, ezin dut ezer sinestu. Ondo ateratzen bada, bideo amaiera bikaina izango da. Bitu, jazteko, ikusten ari naiz iaren lehenengo errorea. Usten ari ditu arkero hauek bakarrik. Eta hori guretzako abantai bat bikaina izango da. Gainera reforzo hauek ditu en el quinto coño. Bat bakoitzarentzat, ez da, teorian. Erosori ondo badoa. Vale, oza, arkero hauek enduko ditu guarditik. Hori primeran, lehenengo abantaia. Hauek heltzen ari dira. Ya, atiro. Ba, hauek pikutara joango dira, pero en brevas. Vale, hemen batzu ja pikutara doaztela. Zaliak asko markatuko dute diferentzia, Ba, eskadekote, armada desente gainera. Hor daudeia gure tropak tiroka. Mantendu bergara oraindik bizkatxo bat. Hauek ona. Baina ja gainera biak. Ba, biak hobeto. Edo igual hobeto. Beitu, hirurak baskoz ere hobeto oraindik. Hor datoraien generala, a lo loco. Beitu, men ja labardero batzuk kasi galdu egin dituzte. Trengo duguna da. Guztienekin ona. Hauek. Hemendik kokatu. Eta hau ona. Eta zu printzipioz ona. Vale. Eta laizter hauek hauen kontratera. Hor, plan sorpresa. Ba, hortik arkero batzuk boltan daude. Zuek biok hauen kontra etorri, de la misma. Etxan, alabardero batzuk hemen utxiko beharko ditugu. Bo, ondo ateratzen bada bikaineko izango da, Osea, benetan dinotxoet bikaineko izango dela ondo ateratzen bada. Eta matadori hauei imango diguna paliza con unos caballos de puta madre. Tus guerreros huyen. Y una mierda. Orain doaz laguntza lasai. Zuetako pik matadoroen flagelanten bila.
Vale, saldiziako kausa sortzen. Sí, alabarderoi lehenengo lerroan. Eta ona. Eta zuek hemen a la carga, pero a la carga bestia. Eta beste bat, hauen kontra bekentzeko jarditik. Tentsio asko dago. Hori ja lortzen dira. Bizkat holan kokatzen. Zuek hemen. Vale. Movida larriena dira flagelanteak. Eta horreintxe bertan nahiko ondo dekogu. Tentsioa dago hemen, Tentsio bikaina gainera. Eta hemen ez dut ikusten, ezke hemen de gainera daude kriston tropak apotronatuak saldiak indute karga. Vale, orduan, orain. Ingo dugun haiekin da, atxera. Ostia, hor da torren armada, txabal. Vale, ona. Zuek ona, eta zuek biok ona. Zuek bueltan zaudeten ez? Ona. Hemen onda guantatzen gabilz. En kontra. A saco. Eta hemengo saldi hauek zer? Vale. Aquí, una carga bruta. Tentsioa nabaritzen da, Baina ondo doa gauza. Men karga hau. Atakata! Eta orain ona etorri, pero de la misma. Ona. Eta orain zuek, ona. Hemen arraso larriena flagelanteak dira. Zuk flagelanteen bila. Kero horiek tirokatzen. Zuek ona. Zati hauek ona, adibidez. Bizkal komplikatua da hil, baina... Franz minduta dago? Burrukatu hor berdin zait. Torri ona laguntzera adibidez, ez dakit. El señor enemigo ha muerto, puta madre.
Flagelanteak izan ezik, beste guztiak pikutara joango dira. Hori primeran. Zuek ona. Hau daude hemen. Ona lagundu. Zuek birforma hau hemen. Mendeko flagelante hauekin kriston movida larria. Zuek hemen lagundu, hauek atzera egiten dute, bale. Eta zuek ja, zonalde hori nahiko kontrolatuta dagoenez, ona apuntau. Ez dago oso gure alde, burruka. Baina hemen ja gaude tropak askatzen. Eske flagelanteak benetan matxakanteak direla. Tentsio nahiko nabaritzen da burruka honetan, zaldiak nahiko ondo egiten ari dira. Lan bikaina egia esan da. Eta soldadoak hemen be. Eta aguantatzen ari direnak ez dago idatzita, Osea... Flagelantei atzetik karga bat egin da hor ondo. Ondo doa gauza. Hor karga bikaina. Flagelante hauek aiakatuta daude. Zuek ona etorri. Eske flagelanteak dira txarrena, Osea, bin flagelanteak kenduta praktikoki kriston pelotoi polita dago eginda. Bueno, ez, hemen hauei karga bat egin bai. Ona, eske arkeroa bekentzea, ostia, Bale, hemendik flagelante batzuk kendu ditugu uste dut. Bai. Ben geratzen den tropa guai ja, venga matxakatu, mekagoen tal. Zaldoguek eutxultzen dute, hemen karga bat egin, alo loko. Zaldiak daude egiten primeran, Boa, txabal. Burruka hau oso intentso dabil. Hauek askatu dira. Dirudien ez bai, así que ona. Reforma hemen arkeru hauek. Eta... Ona, pero de ya. Arkeruak hemen reformau, Karl Franz eta bestea. Ona. Eta venga. Mikrogestio gehiegi daude hemen. Sos!
Zakit general bat bota edo zer, ostia, saiekin, ia morala pizkati gotzen dien. Alabarderak datostela. Alabarderak datostela. Vale, primeran. Uf. Hor, hauei tiro egin. Min asko gaude egiten, Min asko gaude egiten. Darmagu. Ostia, 20 minutu burroka, txagal. Txagal. Heldu bar gara hauek entzera, ostia, ja nahiko joduta gaude, Ja asko retiratzen ari dira, ja. Ja retiro asko. Retiro asko. Haiek ez dekote generalik, ja. Aspaldi. Enkarga. Menez. Ona karga bat. Boa, txabal, hau ja ondo zijoan, baina hau ja pizka bat zaldiak bai, zaldiak zebatu egin dira lo que no está escrito. Ona. Eta zuek ona. Osa, orain kontuz, porque min asko egin diegu. Vale, general bat erretiratzen da, tío. Estás contando, tú. Hostia, Karl Franz hemen bakarrik ona etorri, porque ojo, que oso polita esan da burruka hau,
Tarkeroetan min asko egin diegu. Ja, gure zorgin harrapagaria erretiratzen dabil. Betor katxokarga bruta. Gutxienez flagelantak kendu diegu. Hori oso ondo dago. Venga, burrukara joan, porque si no... Eskorpikak daude, tio. Ona, hoi lagundu hemen queste karga batekin. Ez dugu irabaziko, baina gutxi batik, Ingo digun bina neko polita eta galanta izango da. Ona, total. Jaurtik sartuta zaudetela, ea hauek zeo lortzen duten egitea. Hore, ja, irabazi oso txartu dago irabazteko gaina Karl Franz erretetutu zaigu, así que ja, hau ja irabazi ez, baina min celebrea bai. Bueno, haiek be general gabe daude dura aspaldi, osea, bez ez dugu gauzak lurrera botako, pero... Porque oraindik nor daki. Ona ez, hemen lagundu. Abitu bat etorri zaigu bueltan. Venga, ona. Da soy bioca aquí, a predicar con el ejemplo. A la muerte acoge a tu señor, o sea, akatu egin dute. Bueno. Ya está, bore. Kottuz oraindik! Ojito, hemen lortzen badugu hau errekuperatzea, zonaldetxo hau. Ojito, Saldiak daude nahiko matxakatuta. Baina, saldiak be lan pikaina izan dago, Orain koska izango da, lehenengoa errekuperatzen dana, eta pum, beste eraso bat potatzen. Hemen sardillak despitatzen dabiltzate arma guzti hori, osea, hemen oraindik dekogu... Bueno, kabezetate zergitzi, ja. Burroka polita, bai zera, egia. Burroka polita, interesantea, eta galanta. Zerako ideia oso ondo, baina flagelanta... Ojo, txarrena kendu dugula erditik direla flagelanteak, Osea, txarrena deusestatu ditugu. Osea, taktika zi joan txarto. Eta nahiko ondo erabili dugu taktika. Gertatzen dena da flagelanteak arazo oso potolak direla. Orduan, klaro, azkenean flagelanteak egiten duten minarekin ezin izan dugu den aguantatu. Gaitu, haiek bosteun, seion eta piko soldadu eta guk egin dizkeu. Osea, haiek, perdida, haiek 600 soldadu galdu dituzte.
Osea, kontuan hartuta desplegatu duguna, eta desplegatu dutena, haiek izan direra, zazpireundalaro batzuk ia 1000 soldado, eta gu erdia, ojo, egin diegu min potoloa, kendu digu ofizial bat, kendu digu flagelanteak, osea, praktikoki armada oso bat matxakatu dugu. Edo bi, osea, bi armada igual ere matxakatu egin ditugu, osea, ez pentsa, Min polita egin dugu, min polita. Burruka oso polita izan da ikustea. Oso polita eta oso interesgarria. Oso interesgarria. Taktika bikaina, min bikaina egin dugu, zaldiak oso lan bikaina egin dute, gauza sortzen atzetik, arkeruak matxakatzen, eta hau eta bestea, osea, besteroak kendu dituzte, gero fusiekin zijoaztenak be, pare bat unitatek kendu dituzte, lan bikaina kargak flagelanten kontra egin duen bi edo hiru karga horiek, flagelanten amaitu dituzte matxakatzen. Gertatzen dena da, flagelanten arazoa da, que son indesmoralizables, orduan, claro, irarte burrukatzen dute. Baina, burruka oso polita. Oso polita. Eta gainera arazo larri bat kendutu guertitik direla flagelanteak. Bai. Eta zaldiak lan bikaina. Konparatzen baduzu zaldiak indituzten bajak izan dira proportzionalki, osea, diferentzia askorekin hoberenak, osea, burruka bikaina. Bai. Eta proportzionalki, badin jotzuet, haiek min gehiago jaso dituztela proportzionalki. Osea, gori gu 480 eta haiek 500, 600 piku. Osea, ojo. Baina, bueno, hau honek ekarriko du derrota valerosa. Argita garbi. Peitu, armada general bat akatu diegu. Peitu, restantes 366 eta 166, baina perdio 648 eta 480 bat. Bigarren armada hau behitu, bat gutxi hau. Bi ziurazki. Aunque makina ezagututa, eta behitu, hau defentsak, utzi dizkiegu defentsak, flagelanteak endu dizkiegu, Kalfras erretiratzen da, eta bestea be. Vale. Eta orain haien txanda gainera, no me jodas, tío. Eta orain nos acaban de rematar. Bueno, haiek be bajak sufritu dituzte, osea, ez pentsa. Haiek be, ostia, Kalfras horretuta dago. Haiek be, baja bikainak sufritu dituzte, Eta hemen ikusteko momentu heldu zaigu bederatxak direla da, asaltar unidad éxito. Pescador. Vale. Ostia, gertatzen dena da, haiek errecuperatuko direra. Puta da. Bueno, flagelanteak kendu dizkiegu. Hostia, 6.000, chaval. Armada bat behar dugu lehen bailen. Hombre, orain ez digute, gutxen ezpare bat zandetan ez digute erasoko, porque mendeko defentsak bikainekoak dira. Baina, utzi barra dago, burruka bikaine ikusi duzuena, naiz eta kamera lentan ere dut, porque informazio asko dago prozesatzeko aldi berean, eta asko da. Baina, gaurkoz hemen ikutsiko dugu, bale?
porque ja nahiko txogoaz, Starria ja nahiko lehertuta daukat, azkenen burruka hori pikainekoa izan da, bukatzeko nez eta galdu, bukatzeko pikainekoa izango da, burruka hori. Ia, hasieran primeran joan da, hasieran primeran joan da, igual ez nintzen atera behar posizio horretatik, eta horren posizio horretan baten du behar nintzen, baina berriz reformatzea dana pizkat komplikatu, esan horregatik azkenean botagin naiz, baina bueno, espero zuen gustoko izatea, gustoko izan bozue, badakizue, eta ikusiko dut bihar edo aurrerago jarretzen dugu nodekin, porque baita ere Raiz bukatu nahi dut, behaz besterik gabe, eskerrik asko, primeran pasatu dugu, zaindu, eta honrago arte lagunok, agur!